Zentzumenak antzemateko modua ere, ez da berdina, ezta? Niri soinuak prozesatzea eta jasatea pixka bat zaila iruditzen zait. Ze adibidez, pertsona neurotipiko batek, nolabait, ondoko zaratak eta horrelakoak filtratu ditzake, ezta? Baina pertsona autista batek ez. Guk horiek guztiak aldi berean, intentsitate berean nabaritzen ditugu. Zuretzat zein da estimulurik deserosoena? Nire ustez soinua da. Ze, klaro, alde batetik badago lehen aipatutako misofonia, eta bestetik Misofonia, zer da zehazki? Misofonia da, adibidez, soinu oso konkretu batek, izugarri astoratzen zaitunean. Osea, ez da bakarrik molestatzea baizik eta, ez dakit, osea, asko haserretzea edo agian negara egiteko gogoak ematea edo autolesionatzeko gogoak ematea. Izan dituzu horrelako pasarteak, inoiz? Bai, eta oraindik baditut egia esan, ze, klaro... Noizkoa izan zen azkena? Duela oso gutxi. Klaro, kontua da, ni azarazen nauen soinuetako bat, klaro, jendeak miarekin zeo zer ezestatzeko egiten duen soinua dela. Hori jendeak Ze soinu da hori? Bueno, nik ez dut egingo, baina, osea, miak klikatzeko, miak klikatzea da gutxi gora bera, osea, zerbait ezestatu nahi dugunean. Eta, klaro, jendeak hori oso maiz egiten du. Horregatik, klaro, askotan egoera desatseginetan ikusten du nire burua horregatik. Konta iguzu krisiak norainokoak izan daitezken? Krisiak normalean oso bortitzak eta gogorrak dira. Egoera oso estresagarri baten ondorio dira eta, klaro, haien hiltzeko gogoak sartzen zaizkit edo autolesionatzeko eta oihukatu nahi dut, baina askotan ezin dut eta ez dakit oso deserosoa da. Nire gorputzetik atera nahi banu bezala sentitzen naiz. Eta, klaro, egoera horretan egonda, bai, askotan pentsatzen dut nahiago nukela hiltzea edo hori nolabait gelditzeko. Hemen txesate duzu, guztia ez da txarra. Nire interesekiko pasio sutsua dut. Eta horietan aritzeak eta haiei buruz hitz egiteak izugarrizko posa dakarkit. Bai, azken finean autismoari buruz hitz egiten denean oso erraza da alde negatiboetara jotzea, baina bere alde positiboak ere baditu. Adibidez, gure interes bereziak, ezta? Hemen esaten duen bezala, poz handia dakarkigute. Beraz, hor nire burua, nire burua marraztu dut, marrazten. Momenturen batean marraztea izan da zure bizitzan gehien lasaitu zaituen hori? Momenturen batean, krisi momenturen batean edo estres momenturen batean marraztea izan da zure arnasgunea? Bai, betidanik. Ikastolan adibidez, klaro, gurasoek esan didate, askotan nahiko agobiatuta hiltzen nintzela ikastolatik. Beraz, klaro, irakaslek ere bazekiten autista nintzela eta horregatik eskatzen zieten, agian utziozu pixka bat marrazten klasean edo, pixka bat lasaitzeko. Eta horrela, ni klasean ninbilen marrazten eta horrek laguntzen ninduen. Eta iritsi daiteke puntu bat non esan dezakezun, ez dakit puntu horretan zauden, uste dut baietz. Autista naiz eta harro nago. Bai, noski. Uste dut harro egon gaiztezkela, ez da? Ni neu naiz autista naizelako, ez da? Eta hori nire izaeranen parte oso handia delako. Eta, lortu dudan guztia, autista bezala lortu dut. Beraz, guztiz posiblea dela harrotasunera heltzea.